Hor daukagu, Jaione begira eta Jon Irasustata biok, hemen, mailan prest jateko. Atzaldeon, Jon. Atzaldeon, zigor. Bueno, jarduera fisikoan eta osasunean aditua. Hor galdera daukat, zenik, anaia daukat ariketa fisikoan irakaslea eta beti azarratik eze. Zelan esan behar da, jarduera fisikoa ero kirola itera jotea. Apurtxu bat ezberdina dia. Kirola guztiarentzat onartuta dago, oroar popular bezala, baino bai akademian edo modu ertxiago batean jarduera fisikoa da mugitzea, eta kirola gehiago lehiaketari lotutakoa. Bale. Orduan, egunerokatasunean egiten duguna da jarduera fisikoa, bai, gehien bat bai. Osa, eta jendeari gomendatzen zaiona, ez? Jarduera fisiko biskatzen egin, eta hori jateko gero ona da. Bai. Eta, oin, bitu, niretzako urtea bi aldetan banatzen dut. Urtarrilean beti danok egiten dugu ez daizu proposamena, kirola iten hasiko naiz, eta zaindu behar naiz. Eta irailean bebai, udan jentea pixkat egiten da, relaxatu, kirolako guzten du, eta hasten da kirola egiten. Nola hasi behar da kirola egiten? Nola komeni? Bueno, hor denetatik dago, Egia da, badaude batzuk eredu hori jarraitzen dutenak, uda da, atzeden hartzeko, dena, arro guztietan, eta irailan hasten dira, baina badaude batzuk aprobetzatzen dutela uda denbora gehiago daukatelako. Urtean zehar ezin izan dutenain. Eta gero, tamalez, zaila modlatzea, eguna laburragoa da, lana handiagoa, beste bete behar batzuk. Orduan hor, bi ereduak daude, eta bi ereduek pena merezi du aiai aholkuak ematea. Hau da. Azteko garaian, ez? Nolabait, transizio honetan. Bai. Transizio honetan, badaude batzuk, ez dutenak egin eta hasi behar dutenak poliki egiten eta modu progresibo batean, hori garrantzitsua da. Eta egin dutenak udan, baina orain ezin dutenak egin beste mezu bat eman bazaie. Eta mezu hori ere erabilizan euskara kanpaina batean. Tenigo askotan ez denet. Eta pixka bat ez mutxo. Orduan, naiz eta ez egin udakoa, saiatu zaitez gutxien zeo zer egiten. Ez utzi zeharo. Agian 10 minutu izango dituzu, edo bakarrik 3 egunetan. Baina, bueno, egin ezazu 10 minutu horiek 3 egunetan, eta aldea handia izango da ezer ez egiteren alde. Beti, oza, naiz eta, ni hori askotan gertatzeko, ez daukat denboraik eta ordu erdirako naiz aterako. Bai. Ordu erdirako berezidu, zerbait egitea. Bai, berez, munduko osasun erakundeak atera du lelo bat, esaten duena da, every move counts. Oda, mugimendu orok kontatzen du. Hor kirolari munduan esaten asko da, erderaz dana todo suma, dena ez, dena gehitzen du, ez? Orduan dena balio du. Bai, ondo egiten dena, dena balio du, bai. Bitu, hor nik badukat hau galdera bat, eta hor nire kuadrian asko ikusten dut. Astean zehar daude jendea askok, daukatela lana, eta egunean, astean zehar ezin dute zerreit. Eta aste bukaretan kriston palizak hartzen dituzte. Hori oso ona ezin da izan, ez? Ez da onena. Ez ere zeitea, baina hobea da, baldin eta neurri batzun barruan baldin bada, eta ez da onena. Ez dalako bakarrik zer egiten deun ariketa fisikoa edo jardura fisikoa egiten dugun momentu horretan, baizik eta egun osoan zer egiten dugun. Adibidez, egin dezakegu ordu bete, kaina handiz, eta hor egin, baina gero, egun osoa eserita gaude, edo etzanda. Hori ere ez da ona. Denbora luzeak eserita edo etzanda egotea ez da ona. Beharrezkoa da, egiten den jardura fisiko hori ordu erdikoa edo ordu betekoa, eta ondoren ere mugitzea, ez egotea denbora asko eserita, eta ez bakarreko osasunarentzat hori ikusten egea, errendimendurako ere egokia dagoa dela. Moldaketa hobeak sortzen dira baldin eta entrenamentuaz gain, gero ere ez bazaude denbora asko eserita. Hori askotan izaten baita, ez? Kirolarien garrantzitsua dela entrenatzea, baina gero deskantzua ere oso garrantzitsua dela. Baina horrek ez du esan nahi egun guztia gero botatzen gara dela, ez? Hori xebea. Neurrian da. Neurrian bai. Bueno, hombre, eta dena balio duzuk esan duzuna. Ni umeekin jolastera entrenatu dut, ero, junaiz kirola itera, eta ero umeekin jolasten ibiltza hori be. Bai, horrek egiten du bai. Parkean ibili, iskile dakigo. Bai. Hemen, eta jentei esaten diona, ez? Ariketa fisiko esaten dugunean, ez dela bakarrik kirola behar dela. Osa, horrik ez da behar, pasiatzeakin ibiltzea nahikoa da. Bai. Pasiatzeakin, edo dantza ikeakin, dantza ere oso jardura fisiko politia da, igeri egin, denetarik, mugitzea. Mugitzea, gorputza mugitu. Mugitzea, bai. Eta horrek, azkenean, badakigu baita, ez dela bakarrik ongizate ez dugula nabaritzen bakarrik fisikoki. Buruan ere badauka bere... Bai, argi eta garbi, gaina asko egiten dugunak igertzen dugu, hori guk dakigu aspaldi, eta gehian nabariena. Nik ez dakit egiten duen
jarduera fisikoak nire bihotzari hona egiten dion, baina bai argi daukat buruari argi egiten diola. Eta gaina bi zentzutan, bai psikologikoki, bai emozionalki, hobeto zaudela, eta baita ere kognitiboki. Ikusi da, adibidez, ikasketa prozesua ere, hobea dela ariketa fisikoa egiten duten umeengan. Eta baita ere, ideiak prozesatzeko abiadura, eta bai, buruan eragina dauka bi arlotan. Psikologikoki, eta baita ere kognizioan deitzen dena. Hori gure etxean ikasi dute, niri emazteak askotan esaten dit, ala zigor, segi korrikaitera. Segi korrikaitera, eta gero etorri lasai dutxa bat hartu, eta gero hitz egingo du. Oso ideia ona.